Eta orain, erlaxatu egingo gara. Gorputza mugitu eta gero, gorputzari begira jarriko gara meditazioaren bitartez. Lasaitu egingo gara, erlaxatu eta gure buruarekin harmonia bilatuko dugu. Eta orain, meditatzeko unea da. Askatzekoa. Ezer ez egitekoa. Postura egokian eseri, bizkarra tente eta zeure buruari eutsiz. Duintasuna helaraziz posturaren bidez. Begiak itxi eta hurrengo minutuetan ez mugitzeko agindua emango diozu zeure buruari. Instalatzen zoazen heinean, erosoago sentitzen zara. Atseginago. Zeure buruaren gandik gertuago. Lasaitasunak eta erlaxazioak betetzen dute zure gorputza eta baita zeure burua ere. Atsedena eta intimitatea sentitzen dituzu. Lehen saioetan, zure barne munduan gertatzen ari dena identifikatzen ikasi duzu. Noiz zauden adi eta presente gorputzean. Eta noiz zauden pentsamendu automatikoen kateetan nahastuta. Gogoratu, arreta kontzientea edo piloto automatikoa. Une honetan, gorputzean gertatzen denari jartzen diozunean arreta, arnasa nabarmenago egiten da. Entzun. Kulunkan bazina bezala, arnasa hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Beti bezala, litekena da pentsamenduak etortzea. Orainetik urruntzen zaituzten pentsamenduak dira? Edo behatzen ari zaren arnasketarekin zerikusia dute? Dena delakoa izan da ere, ez du axola. Konturatzen zarenean, arreta berriro zuzendu arnasketa entzutera. Baliteke arnasari buruzko iritzia ematen hastea eta ura aldatzeko gogoa izatea. Agian, arnasa zuzentzen hasiko zara, entzun beharrean. Saiatu diskriminatzen arnasketa entzuten ari zarenean, eta arnasketa zuzentzen edo aldatzen ari zarenean.
Saiatu arnasketa entzuten. Ez esku hartzen edo arnasketa zuzentzen. Ziurrenik, ezin izango duzu lan hori luzaroan egin jarraian. Joera dago esku hartzeko eta arnasa aldatzeko. Arnasketa epaitzeko edo zeu epaitzekoa. Esku hartzeagatik ez da ezer gertatzen. Normala da. Saiatu pazientziaz, aste honetan zehar, noizean behin, minutu batzuetan. Orain, begiak ireki, eta hasi poliki mugitzen. Bihar arte denoi.